Parketarrak helburu jakina dauka, haurrak eta gurasoak elkarrekin euskeraz jolasten jartzea. Eta horretarako hain zuzen ere parketara etortzea eta helburu hori betetzeko haurrak eta gurasoak aurkituko ditugun ingurune naturalera urreratzea. Alde batetik dago Zabuzzibu eta beste aldetik dago Txirrintxon. Zabuzibun parte hartzen dute 3-6 urte bitarteko haurrak, beraien guraso edo aitona-amonekin edo zaintzaileekin, eta bertan egiten ditugu da beraien adineko egokik dian jolasak euskeraz erakutsi. Txirrintxonen berriz, 6-9 urteko haurrak hartzen dute parte, hauek bakarrik etortzen dira lagunekin, eta bertan egiten dugu beraientzako aproposak dian jolasak. Niretzat funtsezkoa da ikusten dugulako eskolako, nola esango nuke, maila akademikoari lotuta dauden gaitasunetan eta erregistro horietan haurrak eta neskamutilak eta gazteak baita unibertsitatean ere ondo moldatzen dirala, tesiak ere euskeraz egiten dira, baina gero kalean da lagun artean askoz gutxiago erabiltzen da. Eta hori ez dago esan beharrik, hizkuntza erabiliaz hartzen da erabiltzeko ohitura. Eta zenbat eta txikiagotatik ikasi hori egiten, beraz, 3 urtekin edo ikusten baldin badute beraien laguntxoekin, parkean, gurasoekin euskaraz egin dezaketela eta horrek berarekin dakartzan esamoldeak, hitzak, kantuak, hori guztia ematen baldin bazaie, horrek gero lagunduko die erregistro informal horiek lantzen eta euskararentzat beste eremu batzuk irabazten. Euskerazko jolasak transmititzea haur hauei eta familiei. Azken finen, konturatzegean naiz eta familia euskaldunak izan edo ez izan, ohitura handia daukatela erderaz jolasteko. Eta garrantzitsu iruditzen zaigu haurrak txikitatikan lagun artean euskaraz hitz egiteko ohitura hartzea, azken finean ohitura horiek pixka bat etorkizunan izango dituzten ohiturak markatuko dituztelako. Jolasak euskeraz ikasten baditugu, kalean euskararen erabilera handitzeko balioko du, eta baita ere haur eta familia hauetan euskeraz aritzeko ohiturak finkatzen ditu. Zabuzzibu programa bereziki gustatzen zait, bertan familiak parte hartze duelako eta badalako leku apropos bat familian ondo pasatzeko, ezta? Eta gero horrek emategia aukera bai, hortik aurrea etxean edo beste nunbaiten jolas horiek praktikan jartzeko eta oso polita da ikustea gurasok eta haurrak elkarrekin nola gozatzen duten. Euskaraz jolasten duten haurrak euskaraz komunikatzen dira, ezta? Euskaraz jolasten duen helduak ere euskaraz komunikatzen dira. Orduan garrantzitsua da alde hortatikan, ez? Euskara leku guztitan modu normal batean edo natural batean erabiltzea eta askotan igual ikusten dugu euskara eskolako hizkuntza badela, baina kalean erabiltzeko ohitura falta dela, ez?
eta gurasoak ere konturatu behar dute, behar bada ez direla, zer dakit, ega ez dute lortuko, eta behar bada ez dute euskeraz gehiegi jakingo, baina badala importantea gauza batzuk behintzat umeekin batera ikasi eta umeekin konpartitzea. Eta guraso batzuk, ez dakit beren umezaroko jolasak eta oroituko dituzten, baina aiton-amonak bizirik baldin badaude kontatzeko eta oso harreman polita lortu litekela 3 belaunaldiren arteko lotura. Esango nieke batez ere guraso horiei lotxak alde batea utzi eta aukera hau aprobetxatzeko aurrekin ondo pasa eta elkerrekin goxo eta gustora ibiltzeko.